Kaixo lagunak, oraintxe hasiko dugun tailer honetan, ikasketa garaian eta pilatu ohi ditugun tentsioak askatzen lagunduko diguten ariketa batzuk egingo ditugu. Guztira, bi ariketa eta erlaxatzeko dantza bat izango dira. Lehendabiziko ariketa medio, lan gehiegi egin dugun egun bateko tentsioak askatu edo baretu egingo ditugu. Bigarren ariketaren bidez, lepoa eta sorbaldak landuko ditugu. Eta bukatzeko, dantza lasaigarri bat proposatuko dizuegu. Ariketak egiten hasi aurretik pare bat aholku eman nahi dizkizuet. Alde batetik, ez itzazue inoiz giharrak behartu. Min ematen duten une berean gelditu eta arnasa hartuz eta botaz erlaxatu. Eta bestetik, egiten dituzuen mugimendu guztiak arnasaren erritmoarekin lagundu. Beno lagunak, gu bagoaz ariketa hauek egitera. Ikusi eta ikasi. Zabaldu hankak 70 zentimetro inguru eta arnasa barruraino hartuz zuzendu bizkarrezurra. Arnasa botaz, belaunak okertu gabe, flexionatu gorputza aurrerantz, eskuez lurra ukitzeko asmoz. Bigarren ahaleginean sartu eskuak hankartetik. Arnasa hartuz, ekarri gora gorputza zuzen jarri arte. Arnasa botaz, okertu gorputza atzerantz, aurrez hanken atzealdea ferekatuz. Arnasa hartuz, ekarri gora gorputza zuzen jarri arte. Elkartu hankak eta arnasa bota ahala flexionatu gorputza aurrerantz, eskuez oinak ukitu arte. Arnasa hartuz, ekarri gora gorputza zuzen jarri arte. Arnasa botaz, okertu gorputza atzerantz, besoak zintzilik dituzuela. Arnasa hartuz, gora egin, zuzen jarri arte. Arnasa botaz, flexionatu aurrerantz, gorputza eta belaunak. Arnasa hartuz, gora egin zuzen jarri arte. Arnasa botaz, belaunikatu. Arnasa hartuz, flexionatu aurrerantz buruaren atzealdea lurrean kokatu arte. Hortxe zaudetela, ipurdia altxatuz, sakatu apur bat garondo aldea. Arnasa botaz, eseri oinen gainean burua eta gorputza indarge dituzuela. Erlaxatu arnasa hartuz eta botaz.
Gorputza prestatzeko honako mugimendu hauek egingo ditugu. Ireki hankak 71 zentimetro, arnasa hartuz eraman eskua bizkarrera eta arnasa botaz okertu gorputza beste eskua izter gainean jarrita. Arnasa botaz flexionatu gorputza aurrerantz eskuaz hanka goitik behera ferekatuz kanpoaldetik. Arnasa hartuz gora egin zuzen jarri arte. Bota arnasa eta errepikatu ariketa beste aldera. Orain bizkarrezurra biratuko dugu zutik gaudela. Elkartu hankak eta arnasa hartuz ekarri belaun bat gora eta heldu eskuaz. Arnasa botaz biratu gorputza belaun horren aldera. Arnasa hartuz itzuli aurreko posiziora. Bota arnasa eta errepikatu ariketa beste aldera. Orain bizkarrezurra biratuko dugu eserita gaudela. Eseri lurrean hankak zuzen jarrita. Arnasa hartuz, jarri zuzen bizkarrezurra eta arnasa botaz biratu gorputza alde batera. Arnasa hartuz, itzuli aurreko posiziora. Bota arnasa eta errepikatu ariketa beste aldera. Arnasa hartuz, ekarri belaun bat bular aldera eta arnasa botaz biratu gorputza belaun horren aldera. Arnasa hartuz, itzuli aurreko posiziora eta errepikatu ariketa beste aldera. Arnasa hartuz, gurutzatu hanka bat bestearen gainetik eta ekarri belauna bular aldera. Arnasa botaz, biratu gorputza belaun horren aldera eta arnasa hartuz itzuli aurreko posiziora. Bota arnasa eta errepikatu ariketa beste aldera. Arnasa hartuz, bildu eta gurutzatu hankak eskuez lagunduta. Azpiko hankaren oinak beste aldeko ipur masaila ukitu behar du, eta belaunak beste hankaren oina. Arnasa botaz biratu gorputza. Arnasa hartuz, itzuli aurreko posiziora eta errepikatu ariketa beste aldera. Arnasa hartuz, bildu eta gurutzatu hankak eskuez lagunduta, aurreko atalean bezala. Arnasa botaz, biratu gorputza eta arnasa hartuz eta botaz, sartu eskua belaun azpitik, bizkarraldean beste eskuarekin bat egiteko. Arnasa hartuz, itzuli aurreko posiziora eta errepikatu ariketa beste aldera.